hemen atzin daukeun jauregi hau da, gure egoitza izen zana, 30 bat urtian. 70ko hamarkadan sartu ginen, da 2000 pasauaz, hemen gertatu ginen gu. Geure tresnak hemen eotezin. Geure induzketak egitunak, kuebatan da abar, ona ekartze gitun. Hemen garbiu, hemen ziglau, te ondorenean, arantzadire jutezien. Azkeneko 30 urtetan baino gehiago Munibe taldeak egindako prospekzio lanen ondorioz 70ko bazulo baino gehiago miatu dituzte eta bertan azternatia daudela ziurtatu dute. Paleolitotik hasita erromatar garai arte gutxi gorabehera. Berrogeita hamar bat urte baditu, miaketan hasi ginela. Eta inguru hauta azaldu ginen, oindala 40 bat urte. Ondo, ezautzeitu, parajeu, baina ondi gene, badaure, guk ezautzeitu pastarrak. Hain itxixe da, hain gorra da lantzeko, espero dugu ondi gen, zerbait azaltzia, aurkitzia, inguru hauta. Guk aurkitzeitu harpedanak, eukitze be, idatzike, pinture gorriz, geure taldien letrak lehengu. Dia, eme eta te, Munibe taldea esan nahi du. Gero, segidan, zeurtetan aurkitute gudan. Baina mendibultzoare baldin mauzke ondorenin ibilik, bilatzen maitu gehiago, zulo gehiago, orduen, aztegea, erromatarran numeru gehin, jartzen, emeten ondorenien, bat, o bi, o hiru, o mendinbultzo hartako banatzeko. Hasi ginen karburo potukin. Gero belaxe aldau ginen kampingazea, katak eta ite ginen kampingaza irontzezion bitertin poti, etxekin. Gero handiken pisketea aldau ginen, bateri batzuk ibitze ginen, eskuzko bagutze 2 kilo pisatzen bateri batzuk eta oro terdi irontzeziona, ezta? Irue baterio bate ginen, da, goize o arratzaldi, etxekin pasatzen ginen. Da horrein dela 30 urte, handiken hasite uste batzuten babili ginen, altimetro batekin, brujulie, atratze ginen mapak ezta, eta trelibik eta behiroz, puntu bertan markatzen ginen, ezta? Oin, garri honien GPS-in bidez da, zesan ez da, GPS-a dematen markatzen bertan altime alturi ez, kokapen nahi, koordena bertan ematetxut, azbeste errestasun bada, eta argi aldetik gene, oin daren lehezak, frontal hauekin de, zesan ez. Dana mejora zego, ez da? Beste aurrera paso hauti batek biduna da, kata bat egiteakuen, gertarrik ezaguna, aiz bat handi bat azaltzie, o troskazioin batzua azaltzie, ez da? Txikillo bat ima, tresneria honekin, hondi gine behau izaitzen dut puskatzen, baina lehen garai batian azaltzen bat zigun, igor irubete honek jatu berko gero hau egin puskatzeo, eta garri honin berriz, hemendak egu geneda hori da, bai argi egiteko, eta bai beste tresneri bat entxufatzeko ere, esate baterako. Mailu nematiko hau, argitara egin ibiltzena, erreste eguna dana, zesani ez, da? Bitzi barriko. Bueno, esan behar dana da, ohituta gaudera ikustera induzketak, batez ere historia horreko induzketak aitzuluetan. Horrek ez du esan nahi gizakia aitzuluetan bakarri bizitzen, baizik eta, guretzat errazagoa dela, aztarnategi mota horik aurkitzea. Hau da, konturatu bergera aire zabalean bizitzenen hau da, aitzuletatik kanpora egon daitezken bizilekoak bilatzea oso zaila dela, eta orduan aitzuluak errazako aurkitzen dira. Bestalde batetik aitzuluak badute beste abantaila bat, eta da toki horitan zenbait aztarna mota esate bateko ezurrak eta kanpoan baino askoz ez hobetoago konserbatzen direla. Eta horrek informazio aberastu egiten du.
Eta azkenik esan beharko litzakena da, haitzuluetan, garai ezberdinetan jendea bizi izan dela, eta orduan garai ezberdineko aztarnak bata besteen gainean aurkitu daitezkela. Eta orduan izaten duguna da, estratigrafia bat denbora luze batekoa edo nahiko luzekoa. Eta orduan belaunaldi ezberdinetan edo mende ezberdinetan edo milurte ezberdinetan bizi izandako jenden aztarnak ikusten ditugu toki berean, eta toki horretan izan zuten jarduerak, izan zituzten bizimoduaren hainbat aztarna mota ikus daitezke, eta bertan gizakiak izan zuen evoluzioa industrietan, elikaduran, eta bar. Haizulo berri bat aurkitzegunin, lehenengo lana iteu, lurre dana errekistabu. Behiratzeu, zer lehon leiken, zuharri, gezurri, zeramikaik, eta gero ondorenin, paretan. Pasaizu mateu, aldeun ondona. Graba duke egon leizke, baina oso zaile die, bilatzeko. Ondorenien, gainazaleko gauzek jaso, baldimao, eta ondorenin egeu kata bat legi gaintzeun bezala. Metro kuadrau hartzeu, eta jotzeu, lehenengo materiala gertetzen arte. Porque guk ez daukeu autorizazioik sondeo bat, edo eskabaixo oso bat egeu, hortako profesionala bertia. Gizonak, ibiliteko aizuluek, zautzeie, katakein, ertetzen mabe tresnak, gizonak jandako ganauen ezurrek, orduan ikusteaia gizona zulo hartan bizi zentzala. Gizonak jandako ganau ezurrek dila nola dakiun, gizonak etzun ezur handik lagatzen, mune jatezizkon, eta txiki zitun. Orduen, gizonan abitaizo baten, bizileku baten azaltzeiek ezurre txiki dute. Gure taldeen lan berezinen prinsipalenetakoa da, ez? Beti izan dauna, eizta egin txagurrena, ez da? Hoi horretan da behien txagurrek gora, bera, aldemenea, eta zazi hartin horri bili berrizitun, da eizta azaltzeko ni txagurrek eldien, tiru odorrizte, guri horitxe da. Guk basartaran bidez da, batzute jakiten da, esko da bela, zer da hola, deno, basarri ez da ontok izen, oestak izen tok izen, eta kare haitze da ontok izen, basartu enberrizteten dugu, ote hartin, oso arkaitz, bizin hartin, oso peligrozko toki askotan, azken batin ez da kata egitea lana barri, ez da, aurkitzie. Kue bat aurkitzen badin badeu, ino ez da gizena, poza ondinen hau txizita, ez da. Berri bat aurkitu dugu, gero nolakuean, eta zer aurkitu dugu, hori guziko baina aurkitzea, principala, eta lan oso zaile eta garrantzitsua. Lan horrek neketsua eta esker gutzikoa dirudi, baina ikerketa arkeologikoaren prozesuaren barnean kokatu behar dugu. Beste taldeek, bai induzketa lanak, bai espezialistek egiten dituzten lanaren lehenengo pausua, oinarrizko pausua dela esan dezakegu. Miagetan bitartez, aurkitu jau 80 haizulo aztarnategiak. Haietatik 16 dira ehortzketak dituenak. Beste 15 dire aire librekuek. Eta azkenik beste 16 dira trikuarriek eta tumuluekin. Hortik gaurera beste hainbat haizulo aurkitute dauzkegu lantzeko. Ni amesetan hortxe egite tresna zarrakin, tresna politekin, o margo batzukin. Eta margo ez izen daren, margo izen dizela mitzet, historia horreko margo izen dizela. Hasieratik amesik geixena buruen naztu diuna izen da marguek aurkitzia. Eta bagina bat arrato zulo zabaldu dugu, desartu, esperantza horrekin, baina oinarteko deanak utzi gerten digu, peto. Bukatzeie paeta bastar baten, edo gazta bitzezagu geure zulu, da ordu nizetea desengainoi handine, porque aurreko egunetan amesetan egotetzea
baina haure zahaldoko jau, hori anjungoa ditu, hori botako jau, hori. Azkenien, batez, beto. Eta hori zen da, desengainoi handinetako izetek egunak. Banaga askotan gainera.